Kaixo guztioi, bideoetan egingo dugu 2001ko uztailean agertu zen ariketa bat, eta ariketa hau optika geometrikoa lantzen du. Esaten digu, diapositiba proiektagailu baten lente hurbiltzaileak plus 15 cm distantzia fokala du, eta 3,5 cm zabalera. Ematen digute distantzia fokala, ematen digute diapositibaren zabalera edo tamaina, eta izaten digute irudia diapositiba baten irudia non sortuko den, 4 metroko lentearen aurrean dagoen pantailan proiektatzen du. Hau da, izango dukagu objektu bat, lente bat, eta lente horretatik 4 metrotara egongo da gure irudia. Ni gomendatzen dizu lehenengo gauza da jakitea erabiliko dugun leiharra edo lentea ea konvergentea edo divergentea izango den. Kasu honetan bi gauza ikusi ditugu. Lehenengoa, fijatzen bazarete, hemen jartzen digu pantaila batean proiektatu. Eta oso argi izan behar duzue, pantaila batean jartzen badugu gure irudia izan behar dela erreala. Eta bestetik, ikusi badituzue teoria bideoak, txetara saltzen ditugun leiar konvergenteak eta leiar divergenteak, goratzen baduzue leiar divergentetan sortzen diren irudi guztiak virtualak dira. Konvergentetan sortu aldira irudi errealak edo irudi virtualak, baina irudi errealak bakarrik sortuko dira konvergentetan, inoiz ez divergentetan. Beraz, pantaila batean eratzen bada irudia, hau da, irudia erreala bada, esan dezakegu izango dugun leiharra konvergentea dela. Beraz, ondorioztatzen dugu leiharra konvergentea izango dela. Baita ere, fijatzen bazaret, esaten digute distantzia fokala positiboa dela. Horrek baita ere adierazten digu leiharra konvergente izango dela. Baina nola horrekin askotan liatzen garen, bide hau gogoratu. Pantaila batean sortzen bada, irudia erreala izango da, eta hortaz leiharra konvergentea. Eta behin dakigunean leiharra konvergentea dela, hasi gaitezke gure eskema egiten. Ikusten dugunez, eskema askatuko digute bukaeran bakarrik. Baina, ni normalean beti hasieran egingo dut gauza ikusi ahal izateko, errezago ikusten dudalako gero gauza bakoitzari esleitzeko zein den bere balioa. Horretarako, lehenik eta behin sortzen dugu gure ardatz optikoa, izango dela lerro horizontal bat. Lerro horizontal horren erdian jarriko dugu gure leiharra, kasu honetan konvergentea izango dena. Eta orain egingo duguna izango da jarriko ditugu bere objektu fokua eta bere irudi fokua. Gogoratu, jarriko ditut edo non, hementxe eta hementxe. Simetrikoak izan behar dira, bata besterekiko, hau da, distantzia berdinera behar dira. Hau izango da gure objektu fokua, F, eta hau gure irudi fokua, F'. Gogoratu lentea konvergentea bada, izango direla F eta F'. Divergentea izango balitz, izango zen F' eta F. Eta orain jarriko dugu irudia, hementxe, F-tik gertu, baina eskerrera. Batek esan zezakean, baina non jartzen dugu irudia? Begiratu lente konvergenten irudia, bideoa parkatu, hemen jartzen badugu sortuko dugun irudia virtual izango da. F-tik eskumara, F-tik eskerrera izango da erreala, beraz da interesatzen zaiguna. Oso urrun jartzen badugu sortuko den irudia txikiago izango da, eta ez da gure helburua. Azkenean, diapositiba proiektagailu batean, diapositiba txiki batekin sortzen da irudi oso handia. Beraz, hori guztia kontuan hartuta irudia ondo ateratzeko, jarri barko dugu objektua F-tik nahiko gertu. Behin daukagunean gure objektua, egin behar duguna da argizpiak marraztu. Lehenengo argizpia irtengo da paraleloki, ardatz optikoaren paralelo, hau da infinitotik datorrena, eta dakigu argizpi hori pasatu behar dela F'-tik. Beraz, ingo dugu horrelako zerbait, itxaron pizkatu beto jartzen badugu beto, horrelako zerbait ingo dugu. Hau da gure lehenengo argizpia. Eta marraztuko dugun bigarrena, igaroko da, irtengo da leku berdinetik, baina igaroko da zentro optikotik. Eta hori ez da desbideratuko. Beraz, egiten dugu hau bezalako zerbait. Fijatzen garen ez, eta horrela egin dugulako gure marrazkia, badago puntu bat, zinetan biak lotzen diren, hor sortuko da irudia. Hau da gure irudia handiago izango dena. Beraz, hasiko gara gauza letrak jartzen. Lehenik eta behin, hau izango da Y-koa eta hau Y'. Onderen jarri ditugu F eta F', F izango da leiharretik objektu puntura dagoen distantzia, eta F' izango da leiharretik irudi fokura egongo den distantzia, azkenean distantzia fokala, hau F'. Eta orain baita ere, marraztu ditugu S eta S'. S da lentetik objekturainoko distantzia, eta S' izango da lentetik irudirainoko distantzia. Gauzatxo bat, agian, irudiaren sorrera jartzerakoan, nahiko duzue baita ere hirugarren izpi bat jartzea, jarri genezake jarriko dut beste kolore batekin horiarekin jarriko dut, eta izango zen honelako zerbait. Jartzen dugu
hemetik abiatuta badakigu, horrelako zerbait, hau izango da, infinitora doan argi-izpia, eta hori badakigu igaro behar dela F puntutik. Beraz, lortzen badugu horrelako zerbait gutxi gora bera. Hau ez da beharrezkoa jakiteko non sortzen den irudia, baina nola hemen eskatzen duguten irudiaren sorrera, bi argi-izpi jarri beharrean, hirugarren bat jarri nahi badugu, hau izango zen. Vale. Orduan, orain hasi behar gara ematen dizkiguten datuekin identifikatzen gure irudian. Hau da gure diapositiba, hau izango da gure lentea, lente hurbiltzailea, eta hemen egongo da pantaila, eta pantaila horretan sortuko da irudia. Esaten digute 15 zentimetroko distantzia fokala, gogoratu eskumara dauden gauzak positiboak direna eta eskerrera negatiboak. Distantzia fokala izango da F', eta ikusten zuenez eskuinera dago, bai, lente konvergentea delako. Beraz, badakigu F' izango dela 15 zentimetro. Ondoren, esaten digute 3,5 zentimetroko zabalera duen diapositiba. Azkenen esaten digute zein den diapositibaren tamaina, objektuaren tamaina, eta hori da Y-koa. Eta azkenik esaten digute irudia sortuko dela leiharretik 4 metrotara dagoen pantaila batean. Hau da, esaten digute zein den irudiaren posizioa, S', 4 metro. Markatuko ditugu beraz ezagutzen ditugun gauzak kolore berdearekin, ezagutzen dugu iren balioa, ezagutzen dugu F'-aren balioa, eta ezagutzen dugu S'-aren balioa. Eta eskatzen digute, alde batetik, lentetik zein distantziara dagoen kokatuta diapositiboa, hau da lentea eta hau diapositiba, hau da eskatzen digute S, markatuko dugu kolore gorriz, eskatzen digutelako S, eta bestetik zein da proiektagailuak pantaila sortzen duen irudiaren handipena. Handipena, goratu handipena izango dela I' eta I'ren arteko erlazioa. Beraz, markatuko dugu I', ez zehatz mehatzetik dut eskatzen I' baizik eta handipena, baina orain ikusiko dugu. Orain jarriko ditugu gai honetan ager daitezken 3 ekuazioak eta joango gara horiekin lantzen lorteko eskatzen digutena. Vale, hauek dira agertzen dizkigun 3 ekuazioak. Alde batetik potentzia izango dela distantzia fokalaren alderantzizkoa, hau ez digu zertarako balio, ez digutelako ematen ez potentzia, ez digutelako eskatzen potentzia, beraz hau kanpora. Hau oso interesgarria da, erlazionatzen duelako leiharren ezaugarri bat, distantzia fokala gainera ezagutzen duguna, F', irudiaren informazioarekin ean ondagoen eta S' baita ezagutzen dugu, eta baita ere objektuaren posizioa. S ezagutzen ditugunez S' eta F', ekuazioen bitartez S lor dezakegu, eta justo da hemen eskatzen digutena, beraz, honekin egingo dugu B atala, eta A atala, eta B atala, irudiaren handipena izango da 3. ekuazioa. Erlazionatu ditugu I' eta I, ezagutzen dugu I, baina ez I', baina baita ere S' zati S. S' ezagutzen dugu eta S aurreko atalean kalkulatuko dugu. Beraz, hau erabiliko dugu lehenengo atala egiteko eta hau erabiliko dugu bigarren atala egiteko. Bueno, ekuazio hemetik abiatuta jartzen ditugu datuak, distantzia fokala badakigu dela 0,5 metro, gogoratu metrotan jartzen. Gero, S' badakigu izango dela 4, askatzen dugu bat zati S, lortzen dugu bat zati S izango dela -6,42, interesatzen zaigu S, beraz egiten dugu bat zati S hau bada, S izango da bat zati hau. Egiten dugu aurren alderantzizkoa eta lortzen dugu -0,156 metro. Paratzen baditugu sentimetrotara, ikusten dugu objektuaren posizio izango dela -15,6. Negatibo honek adierazten duena da leiharretik eskerrera egongo dena, zuzen ere ikusten duguna gure irudian. Beraz lehenengo atala badakigu gure objektuaren posizio izango da -15,6. Orain eskatzen digute kalkulatzeko albo handipena. Albo handipenaren ekuazioa izango da, erlazionatzen ditu irudiaren tamaina objektuaren tamainarekin, ezagutzen dugu objektuaren tamaina, baina ez dugu ezagutzen irudiaren tamaina, beraz, hau ezin dugu erabili, baina hurrengo erlazioa izango da irudiaren posizioa datu ariketak ematen diguna, eta objektuaren posizioa justo aurreko atalean kalkulatu duguna. Egiten dugu horien arteko zatiketa, 4 zati -0,156, negatiboa geratzen da, eta ikusten dugu albo handipena izango dela -25,74. Negatibo honek adierazten duena da irudia alderantziz egongo dela. Eta zenbaki hau bat baino, bere balio absolutua bat baino handiagoa izatea, adierazten diguna da sortuko den irudia izango dela objektuaren handiagoa. Hain zuzen ere, diapositiba txikia izango da, eta pantailan sortuko den irudia askoz ere handiagoa. Eta C atala, irudikabedi irudiaren sorrera, azken finean da hemen marraztu duguna.